Aitaren, eta Semearen, eta Espíritu Santo izenean. Amén. Bueno, pues queridos hermanos, seguimos con la tradición curiosa de este pueblo de Oscoz. El día de hoy, pues eso, vamos a rezar por todos nuestros difuntos. Nos dijimos a nuestro Padre con la oración que Jesucristo nos enseñó. Gure itam, zerbetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorgunei barkatzen diegunez gero, ez gaizaz gure zutentara hartzen, baina naturak entuzu bezetik, amen. Erio jasa desegiten du, bizilekua munduan, baina zu jauna hartzen gaituzu, zure etxean zeruan, zoan zaiguna onartu jauna, zu bizizeran lekuan, joan zaiguna onartu jauna, zu bizizeran lekuan. Egin dezagun oto ez. Jainko jauna, gure eskariak onartzen dituzu eta gure deiak entzuten. Maitasun handiz ekarri dugu ona zure zerbitzariak. Zure ondoan aurki ditzala pakea eta poza. Zure erreinura deitu dituzun guztiekin batean. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Jaunazuekin, bere inkaz ez datela jangoikoa guztionak, aitak eta semeak eta Espiritu Santoak, zoazte jaunaren pakean.